Zuok kasureko hemetik erropa garbitzuten eta hemen ingeruen labadero horik eta holan aukido zuen? Pozoa bertan. Eta harri aukitzen duen... Harri eta esan bai. Harri handi bat. Eta amak orduan horitzean? Europa. Ordu, bueno, asa oion beharrik zaun okitzen ditzien. Pozo bat egu, pesatzen besta pozo hori. Bagutxagoa berezera. Bagutxak berezera. Eta akordaten zare amak holan erropak surteko hautzeaz eta garbitzute hausenik? Nik ez. Jaboiez. Bai. Jagoi, ez da? Bai, atxineko horra pastilek. Jaboi. Eta gero eskei? Eskeietan honitzen ziren erropak? Hambre bat edo... Borba egiten kapuan, eta barande esaten zen. Barande? Barande. Han emile ziren. Bai. Balandan. Han emile ziren erropa. Segitako. Bai.